Kaixo Joseba, gaurkoan Urretxun gaude eta Ikur erletegian ekoizten ditugun erle produktuak erakutsiko dizkizuegu. Eta eguraldi ona aprobetxatuz, erleak ikusteko aukera ere izango dugu. Ikusten duzuen bezala hor dauzkagu erlauntzak, gure etxean aspalditik egon izan dira erleak, gurasoen izeba bat hasi zen erlezantzan, eta ni txiki-txikitatik ere afizioa hartu nion erlezantzari. Eta urte askotan erlezantza eta lantegia batera ibili nintzen, baina duela 4-5 urte erabaki nuen lana utzi eta erleetara dedikatzea. Euskal Herrian badaukagu suerte bat, dela oso espazio txikian, klima oso ezberdina dauzkagula. Ez da berdina Gipuzkoa edo Bizkaian daukagun klima, Arabako mendialdean edo Nafarroa hegoaldean daukagun klima, ez? Orduan, horrek lora ezberdinak egotea suposatzen du, orduan eztiak ere guztiz ezberdinak lortzen ditugula. Horretarako Aikurren erleak Euskal Herriko puntu ezberdinetan kokatzen ditugu. Batzuk Nafarroan, Gipuzkoan beste batzuk eta Araban beste batzuk. Udaberrian Gipuzkoan eta Nafarroan egiten dute eztia eta pixka bat udarara, uztailetik aurrera hasten dira Arabako mendietan eztia egiten. Eta orain nahi baldin badezue, erlauntza ikustera joan gaitezke, bat-emat erlauntza bat irikiko dugu eta ia erregina edo ikusteko aukerari daukagun. Erleak bisitatzera joateko derrigorrezkoa da ondo babestuta joatea, erleak beti bere etxea defendatu egingo duelako. Erleak negua erlauntza barruan pasa dute, baina orain eguraldia pixka epeltzen hasi dela eta lehenengo loreak ere hasi diranean, kanpora irtetzen hasi dira, polen eta nektar berria sartzen, eta guk urteko lehen errebizioa egingo diogu erlauntza honi orain. Erleekin lan egiteko beste gauz beharrezkoa keia da. Keia botatzen baldin badiegu, sute bat dagoela pentsatzen dute, eta izkutatu bildurtu egiten dira. Keri gabe ezingo genuke haiekin lanik egin. Abaraska hontan ikusi ezakegun lehenengo gauza da, erle honek jan asko daukala. Hemen ikusten den guzti hau, eztia da. Argizari kapa honen azpian, eztia ikusi dezakegu. Egia esan, erlezantza asko konplikatzen ari da, badaukagu akaro bat arazo handiak sortzen ari zaizkiguna, eta urte oso egon beharra daukagun erleak tratatzen. Beste arazo handi bat eta askotan hitz egiten ez dena da, erleari kentzen ari geran espazio guztia, ezta? Eta azkenean erleek behar dutena da zelaiak, basoak, eta bukatzeko falta zitzaiguna, ez da, oain listorraekin ere arazo potoloa daukagu. Hemen ikusi dezakezu erle bat, nola etorri den polena hanketan hartuta. Eta, erle honek polen hau hartu, eta hauetako abaraska batea sartuko du. Eta gero polen hori erabiliko dute haien umea elikatzeko. Erleak ikusi ditugu jada, eta orain tokatzen dena da pixkat erle horiek ematen dizkiguten produktuak ezagutaraztea, ezta? Lehen da bizi hemen ikusi dezakezue antzinako erlauntza bat. Jendeak askotan pentsatzen du erlauntzatik eztia bakarrik ateratzen dela, baina erleek produktu asko eta asko ematen dituzte. Eztiaz aparte, hemen daukagu ere propolia, hau antibiotiko natural bezala saltzen dugu, argizaria, eta hemen ekoizten ez baldin badegu ere, polena ere atera daiteke erlauntzatik, erregin jalea ere bai, eta gure kasuan erle kolonia txikiak ere, erle nukleoak saltzen ditugu. Lehenengo hau Losarkos inguruan ekoizia dago, eta gehien bat erromero, ezkaia, eskobizoakin egindakoa da, milalore bada. Bigarren eztia hau Izkiko Parke Naturalen aterata dago, aritzakin eginda dago, eta oraindik likido dago. Jogurrari botatzeko, perfecto. Ezti batzuk azkarrago gogortzen dira eta beste batzuk gehiago iraute dute likido. Eta ezkenengo ezti hau Araban ateratakoa ere, hau Zalduondo eta Narbaiza inguruan ateratakoa, eta txillar ezti bada. Eta argizariari dagokionez, gaur egun egia da erabilpen handirik ez daukan produktu badala, garai batean kandelak eta egiteko baserrietan eta asko erabiltzen zen, eta gaur egun, modan ipintzen ari da ere, jendeak etxean ukenduak eta egitea, eta argizaria oliba olioarekin hastu, belar gehituta ere, gaur egun ukenduak egiteko erabiltzen da gehien bat. Gure salmenta puntuak gehienak, hemen Gipuzkoan saltzen dugu gure eztia, eta gehien bat dendetan saltzen dugu. Internet bidez ere web horria badaukagu, gizartea ere aldatzen ari delako, eta Ikurren aukera hori badaukagu.
Bueno, eskerrik asko eman diguzuen aukeragatik, espero zerbait ikasiko zenutela guztiok. Eta bueno, jakin hemen Aikurren urretxun gaudela, nahi duenak honera etortzeko aukera du, dauzkagun eztiak eta produktuak ikusi, dastatu eta bueno, erosteko ere. Eta bueno, besterik gabe, agur eta hurrengo bat arte.